Europako diseinatzaile ospetsuenak bidali ditu niretzat. Agata Pitz de la Patatak. Ezagutza alduzue? Hoixili, Carlote, potoloa. Tortilla de patata ez. Agata Pitz de la Patata, ezaguna ospetsua. Begira. Ze gusto ona duen Andre honek. Niri gehiena bere jantziak gustatzen zaizkit. Izugarri. Eta txanoak magikoak dira. Magikoak. Kampo la rosa itxirri, kampo la rosa hautsa. Eta gainera, hortirua. Ze, oso umoretsu etorri zarete gaur, Mirri eta Txiribiton. Ba, pasako zaizue, ni Mister Euskadi berria izendatzen nautenean. Mister Euskadi? Ba. Eta zer egin behar duk, Mister Euskadi izendatzea lortzeko, kaltzontziloa buruti bera sartu, edo espriptix egin, espriptix. Zaudete isilik, meserez. Jantzi hauek probatuko ditut, jaztera joango naiz, eta gero, ispilu zoragarri honetan ikusiko dut nire gorputz liraina. Orduan ikusiko duzue. Gauza bat, Mirri eta Txiribiton. Ispilu hau, ikusten duzen ispilu hori oso garestia da. Veneziatik ekarri didate berezi-bereziki niretzat. Entzun, beraz ondo zein du. Ondo ez, estupendamente zainduko diago, Nongo basela esan du ispilua, azpeitiakoa? Venezia! Eta nolakoak dira ba Veneziako ispiluak? Txirita, mesez, niri gol sartu, niri mundu bat esanik honenari gol! Mira, hanka seman da, burua seman da, eskua seman da, ipurdi seman dare, ez dira niri golik sartuko. Eman, potolon, eman! Odo! Ui, jupera! Kaka egin duk Txiriton. Kaka! Hoxe, ordu honean, india eta bustua. Nire erroa izan dela? Nire erroa izan duka punteria txarra izateatik. Esaldegia, Txiritonen erroa, Orban orain, zebait pantsatu beharko duk, desastre konpontzeko. Pelaz, hau deskalabroa. Zina, horrela kuriosoa gozadok ez? Zirbitzen zaizue, txirrik nabarituko aldu zerbait. Bai? Pelaz, orduan, akatu ingo gaitu. Txiribiton, zerbait improvisatu egin behar diagu. Mirri eta Txiribiton, Euskadiko Mister Euskadi berria ezagutzeko prest altzaudete? Txirri, itxoin bizkat presioso, ispilua garbitzen ari gaitu, xikina baitza, bueno, oso xikina, aur batek xikindu du, bakik enolakoa diren gazteizko aurrak eta batek xikindu indik eta horregatik, bizkot. Hori. Listo! Txirri, moñoño! Nahi duanean, ispilua garbi xago. Kaixo, ze, dotore alnago? Dotore baino dotorea, Esaldukide burua, zera, Lukreziako ispilu ederrotan behiratu nahi. Lukrezia ez, Mirri, Venezia. Baina bai,
berehala begiratuko dut nire irudia ispiluan, ispiluek ez baitute inoiz gezurrik esaten. Ea, doktore... Nire kapa hau oso dotorea da, baina ez dakit. Ispiluko irudia lodiagoa ikusten dut, ez da? Txirri, Zer? nik esango dira segertatzen den. Bai, Agata horren patata guztia jandituk, eta noski gizena jarria, hipopotamo baten antzera, horixe, horra. Agata Pitz dela patataren diseinuak zoragarriak dira, ea, berriro ikusiko dut. Ze gaztakoak eman dizkiden. Hemen zerbait arraroa dago, ez da? Txirri, baki xerdatzen eba, ispiluak ere aserretu egiten dituk burla egiten saienean, eta batez ere legazpikoak baldin badira. Legazpikoak ez, Kontxo, Veneziakoak! Eta gainera beste gauza bat esango diat. Nik txano hau jantzita neukan, eta ispiluko irudi horrek ez zuen txanorik. Aiama, Txirri. Zer? Antzoti honetan gauza benetan arraroa gertatzen dituk, Bai, ez da? Begira, hor goikaldean, bai, basurde bat parapente egiten ari du. Kago isili, nola egongo da basurde bat pantzoti honen barnean, eta nola egongo da parapente egiten. Ni naiz sortu berritako ume txiki bat. Ni persona heldu bat naiz eta jakintxua gainera. Puntu hortara iritsiko ginateke. Hombre, mirri. Txirri! Zer? Lasai, gaizki erbitu diat, baina orain txanoren kontua konponduta xauk ispiluan. Ea, orain ikusiko dugu. Belase, ospinduta xauk ispilua, Genio bizikoa duk, Bai, badaki zer egingo dudan, mirri, begira, beste jantzi bat jarriko dut Agata Pitz dela patataren beste bat, eta berriro etorriko naiz ikustera. Hoize, lasai, edo ze diontza jantzita ere, ez aizore baino itxusiago egongo eta. Babolio, gainera posik, ire txotxolak erien gatik, ia txirrik den antzemandik. Nahi gabe izan dela? Hoize behar du. Orainik egin beharko diat hemen sekulako erakustaldia txirria plakatzeko. Lasai, mirri artista da. Zer moduz nago? Txanoa. Txanoa. Hori xe behar dugu, txanoa bestela txirri kontrolatuko duke. Ondo dago? Ederki! Estupendu! Orain txirrik ez du eser nabarituko! Kontxo
Txiribiton, azaldu alaiz, bazen garaia. Orain berriz beste txikitajo hori falta da, Euskal Honon sartuko zen. Zer, Txiribiton, dotore nago, Dotore, Bai, orain ikusiko dut ispiluan, zein dotore nagoen kapa berri honekin. Hemen zerbait arraroa gertatzen ari da, ezta? Tira. Ispiluan begiratuko dut berriro ere nire irudia. Aizue, bai, benetan zerbait arraroa gertatzen ari da. Begira, ispiluan azaltzen den tipo hori, irudi hori, ni baino askozaz ere txikiagoa eta itxusiagoa da, ezta? Bai. Gero, nire kapa hau guztiz dotore eta ederra da. Eta ez duzte ikusirik ispiluan azaltzen den kapa itxusi zatar horrekin, ezta? Eta beste gauza bat, nik jantzia dudan txano hau, guztiz dotore fin eta polita da. Eta ispiluan azaltzen den hori, egunkari xastar batekin egindako txano xastartxu bat besterik ez da. Ezta? Norden artista bihurri hau. Kontxo. Zetxibi, babukeria politiak egin ditiagu, oso graziosoak, Babukeria graziosoak, Nire Veneziako ispilua txikitu duzue, niri arpa jodidazue, eta gainera babukeria graziosoak egin dizkidazutela esateko ausartzea aizmirri! Txirtxirin, gauzo bat zengo diat, Nik adarra jodiat pixka bate hori egia duk, Baina ispilua puskatu, Txiribitone puskatu dik, Begira, bosta sola niri nor duen errua, ni gauza bat bakarrik dakit mirri eta Txiribiton. Gaur gabean, lot egiterakoan zuen ipurdietan nahiko berotasuna sentituko duzuela bio! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Tiriri, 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 prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turuta nik jotzen dut.
Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. txindatanik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Gora Euskadi, no la conezca moñoña. Wow! Eta nolako pintxoa, hau festa. Ikusi nahi duzue nolako ligoia naizen? Oartu, oartu, ikusiko duzue. Senyorita, nahi alduzu kategoriako pintxo bat probatu? Bai, badakit kategoriakoak direla, nik prestatu ditut eta, baina ekarri bat, ekarri. Ikusten, sekulako arrakasta daukan neskekin, David Bekangoitia! Ekarri. Begira! Arlotea! Begira nola jarri nauzun! Iztipu txikia izan da, barkatu. Istripu txikia, zu baizarela txikia! Zu! Barkatu bat erabentzia, baina txirri xoxomikotearen antza pixka bat hartzen dizute, Sarri esaten didate hori, bai, zera, txirri, pailazo, jakintzu eta dotore hori, ni bere lehengusina naiz. Txurri. Txurri? Ba, txurri, txirrirena. Polita, gustatzen zait. Baina nik esango dizut, txurri pitxurri. Badakizu, playboyen kapritxoak dira. Zuatzara kiosko honetako nagusia? Hau ez da kiosko, hau ez da kiosko bat. Hau bidaia agentzia bat da. Txirrirena All Stars. Eta barkatu baina oso lanpetutan abil, Lilinuit andereño ederrarentzat, bidaia luze bat antolatzen ari naizelako. Lilinuit oporretara joateko aldaba, Bai, inguru hauetako gizon kaballeroso batekin. Horin piusiblea da! Iba izela imposible. Barkatu, deskuiduan ezagutzen alduzu Lilinuit ederra. Ezagutuko ez du, ba. Lilinuit, Euskal Herriko gainontzeko neska guztia bezalatxu, nirekin guztiz maite minduta dago. Hortxe dago barrigarria, Nien nahi senyora joatekoa? Norekin joango da maripurtzilori oporretara? Arratsaldeon txurri. Txitxurri ez, txurri. Horixe, txurri, asekaz.
Oi, Mirri, oso guapo eta dotore zaude. Bai, beti bezain guapo eta dotore. Baina zu nonbait, beste kaballeroso batekin joateko hau zara oporretara, Zure nobio berri hori jakin daiteke nongoa den, Martitzarra izango da, edo plutoniokoa, edo... Lagunon bat da besterik ez. Eta euskalduna, petoa. No? Eta esautzen aldut egian? Ui, auskalo, hain despistatua zara. Bai, Popeye, ezagutzen haut. Xabeil, nire Andre Gaiarekin ligatzeko asmotan? Ai, ez, Mirri. Egun gutxi batzu pasatuko ditugu oporretan elkarrekin, besterik ez? Amai, katxurri miliputxi honek esan duenez, bidaia luzea izango menda. Amabostegun luze, Pazifikoko leku paradisiako batetan. Ez dakit ezagutzen duzun, Hawaii. Hawaii? Entzun alduzu, Mi hauek Hawaiiran joatekoan dira, biok tortolitok izan, kurruz-kuskus egiten. Hau ezin dut ametitu, Ezin dut ametitu! Lililuit eta Txiribito oso ondo egiten ari zirate, animo. Begira, zozomikote horrek erabat dena sinetsi du, dena. Ai, ne, seguru zaude bidaiaren kontu horrekin jeloskor jarriko dela? Seguru. Hemen naiz berriro. Eta beira, zazuen, nolako tipo edukatuan naizen, Bi tortolitoentzako, sorionik handiena kopatzera etorri naiz, Bai, Ze nobedadea, ze pozik jargatzen garen horrekin. bai, egia esan da, nero nire harrituta nago. Eta Lilinui tama ederrarentzat, oparitxo bat dakart. Hori, zuretzat! Demontre, Mirri, torpea zara gero, Azte txarlota da egin duen orain. Barkatu irristatu egin naiz eta... Tira, Txiribiton, eta hiri lagun handi eta xabala, oporretara joan aurretik, argazki bat egin nahi diat. Jara diortxe, bai. Horrela ze. Txiribiton, hain itxusia izenez, argazki kamarak txisa egin dik, gordotik bera. Hau deskalabroa, marinela baino espageti platerkada dirudi orain. Haien, Txiribiton, zikinose itxura horrekin loiuko aeroportuan atxilotu egingo gaituzte. Lasai, nik konponduko dut hau berehala, Dida batean! Horixe.
hori puntxuan daukagu, puntxuan. Seguru zaude, irisko baten antzera dabil, aberia galantak egiten. Ai, neska, bai, biriak amorratzen dagoelako. Ziur nago, hemendik oso gutxira, gure Don Juan Tenorio txikita hori, zure besoetan eroriko dela. Ai, ala bedi. Segi ondo ari zeratet. Txiribiton, txiribiton. Txiribiton, ikusten alduk tartau. Begira, lehengo triskantzaren ordainetan, hau dena, iretzat. Xiritzen, eta txiribiton, dena, iretzat. Hori, Jopenaz, txiribiton sentitzen diat, momenturik txarrenean, nahi gabe guztiz irristatu egin nauk. Bai, txiribiton, arrazoia daukak. Dena aldrebes ateratzen zaiguk. Iretzat egin diagu honelako, azinolako teatro obra egin dugun hiruren artean, eta ik dena zapuztu duk, Mirri, dena! Baina hau txirri da betiko txirri! Noski, eta hi betiko Mirri desastroso petardoa. Eta hau dena antzerki basen? Eta niri eskenia? Baina zergatik egin duzu, Zergatik izango da ba? Lilinuit kotxadua airekin seko maite minduta dagolako. Baina zuk ez didazu kasurik egiten, ene potxoloa. Parodia hortarako egin dugu, jeloskor jartzeko, baina... Baina antza denez hau ere alperrik izan da. Ukituta nago. Emozionatuta. Ez jarri tristeene potxoloa. Zurekin joan nahi nuen oporretan. Eta segatik ez diezu lehenago esan, ez nuen hainbeste tontokeria egingo? Lasai, oso barregarri egontzara. Gora Euskadi musulari ikusten, neska guztiak lepora salto egiten didate. Eta orain, Mirri, emango didazu musutxo bat zut niri? Emango ez dizut ba, batez asko, eta kurruzkoz, eta zirribiton ere bai. Baina hemen gende gehiagi dago eta... Txiribiton, dagoneko gubiok jai dugu hemen. Tira, beste plaza batetara jo beharko dugu, ea gubiok ere ganorazko Andregaire bat aurkitzen dugun. Naizeba Fermina, bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arrautzegi. El verano malo
lagun, lagunok, kanta kantore berri. Txulufriña, Katalina, dantza egiteko grina. Txulufriña, Katalina, ona izeba Fermina. Bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arrautzegi. Zerbitzarri! Horrein dela 51 minutu eskatu dut neurra farria. Eta odainik ez diazue prestatu. Presto, presto! Nire indi ollar errea nahi dut. Indi ollar errea. Nik indi ollar errea eskatu dut. Eta hau, kaiolan pentsu merkezazitako Ollasko miserable bat besterrek ez da! Opela! Txiribiton! Botone txakarino ematen du. Txi? Xoxak biltzeko, hotel honetan botxon lanetan hasi aiz. Botxon lanetan aizue, mesez, txiribiton. Atetatik ez aiz sartzen eta. Bezeroentzako paria, ederki. Ez didak eman behar barrexari nahizelako? Txibiton, ez diat barrerik egingo. Begira, Begira eso mesez, Bat ere barrerik ez. Txuribito, baina nola nahi du barrik ezeitea figura horretan ikusita mesedez. Txuribiton, nolako galleta xoragarria! Emaidak zatitxo bat. Pelaz, txuribiton, agintzen diat, ez dudala bat ere barrerik gehiago ingo ire kontura. Palabrita del niño Jesús. Pena, txuribiton. Tira. Ze osoa, seiruditzen. Gainera,
gauza bat esan behar diat, Txiribiton? Nik ez diat barrerik egin, Algarak egin ditiat, eta gauza bada barrea, eta besteak algara! Guau! Joperak! Txiribiton! Zaitxantxa indidak! Honek ez zaukak inongo grasirik! Inongo grasirik ez zaukak honek! Niri txantxa iteata! Niri txantxa egitea gustan zaidak, baina ez niri, beste inori. Jo, penas! Hori duk ideia! Txirri, irien zezeok, mundiala izango da! Atomikoa! Ikusia duzue, miresle batek zenolako galleta ederra oparitu didan, Haze merienda ederra egingo dudan honekin. Ikusi dut Txiribiton, Txirrik sekulako galleta ederra xaukak, eta galleta miserable hau. Ez da bidezkoa, Zaldegia. Zer, gustatzen, Konpondu egin behar dut hau, lasa. Gustatzen zain, Pello? Eta ire Mikeltxo, ire ere bai. Eta zu, Aitziber? Bat, bi, eta hiru, Zertan abilik, krokodilo eoskorra? Bilbotar gimnasia egiten nahi nauk, Bilbotar gimnasia. Txirri, jopelas, nolako galleta ederra. Wow. Txirri, utzidak meserezide galleta. Bai, bere edertasuna kantatu nahi diat. Bere goraipamena egin nahi diat, goratzarrea. Tira, ondo zegok, baina kontua hondiz, Bai. Kontu. Galletaren ederra, ederren arteko ederrena. Baina ize ustedek, galleta hau nirea duk, eta zatitxo bat nahi baduk emango diat, baina oso osorik ez da pentsatu ere. Jopera, Txirri, mira, Txiribiton botoloare, izera joa gozetuta xaok. Aizue, galleta hau nirea da, niretzat eman didate, eta zuek ez duzue ukitu ere egingo. Bade retro! Txiribiton, arrapazak kaiku hori! Bizkor! Zer? Ez duk ikusten onda bilen? Begira sakondo, hor non baiti biliko duk. Lasai, ik begira sako rondo, eta ni hemen atarian jarriko nauk, eta agertzen denean ikusiko duzuen olako kokotekoa emango diodan, Ikusiko du. Arloteak, inusenteak! Txiribiton hor zago plasta hori, Joaxemak, hemen jarriko gaituk. Ea, preste, denok, Abisatu ateratzen denean hemen dikan, Txiribiton besteatean du, molio bestean, esan diat, hortxe jarri behar dugu, hortxe, ona begira denok, Bai, hortxe, inori, Txiribiton biok, erasora! Txiribiton baborio, zer egin du? Ez daukat fundamenturik, eta eserre. Ni biratzeko, ni ederketean hau nire bidetik, ere eskuinetin indoan, dik ez dakik ibiltzen. Ez daukat inongo fundamenturik. Ni siltzeko, izen naiz. Ien bidez ezkit Txiribiton, zer esan diat. Tira, mutilak, zaudete geldik, rinozeronteak ematen duzu eta.
Tira, bukatu dala eztabaida, Mirri eta Txiribiton. Aski da, Kontxo! Mirri eta Txiribiton, tratu bat proposatu nahi dizuet. Begira, nik nire galleta zoragarri hau emango dizuet zuentzat, baldin eta zuek galleta raro hau niretzat ematen badidazue. Tira. Ados, Txirri, ados, ekatzakide galleta. Tira ba, zuentzat. Eta orainik zuen galleta hartuko dut, noski. Stop, Txirri, stop. Zer? Oi, mesedez, zeu zain txarra duan. Oi. Aizak. Oso kiratxandia duk, Aizak, Mirri, nik gaur goizean ere seko dutxatu nauk eguneroko legez, Sentitzen diat esatea, baina kakuzainen lenguzu ematen duk, nolako zain txarra, mesez, uzkerru zaila. Zer? Dutxa, baina nola hartuko dian nik dutxa hemen antzokiaren erdian? Kasualidadez, gaur, hotel honetan, dutxatzeko sistema berria jarrite, bira, hortxe dauke, oa eta dutxa. Zira, hain usain txarra badut, dutxa hartu... Baina nire jantzi dotore hau jantzita nola hartuko du dutxa? Sistema ultramodernoa duk, jantzita dutxatzeko modukoa. Ez dago erantzteko beharrik. Segi. Zira, hain usain txarrekoa banai. Eta, kitxo! Aiko! Ai. Mirri eta Txiribiton, oso graziosoak zarete, Majoa galanta, Eta dagoneko goseak amorratzen egongo zarete, noski? Bai, horixe, oraintxe, jango diagu galleta. Tira ba, hasi ba galletak jaten. Eta orain harrapatuko zaituzte nik zuek nazkantzeak. Gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu. Bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Txorion txua adiskide baduena, benetan baita. Zaintzazu landare txiki baten antzera, loratuko da uda berrian. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu. Bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu,
beldurrak usatu. Pozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Beti gurekin lagunen itzala. Sempre una amabile, leggiadro viso, il bianco il riso è menzognero. La donna è mobile, qua più vale vento, muto d'accento e di pensiero. Mutxiko bat eginean nago. Gustatu altzaizu, Txirri, izugarria, zoragarria, antologikoa. Unkituta geratu gaitu, Txirri. Benetan? Bai. Hain izan da, ederra. Chorizo mobile, salchicho immobile, txiri, musugorri, tonto lapiko. Aizue, zue biok noiz arraio ikasiko duzue, artisten lana errespetatzen. Artista? Bai. Nik ez diet artistarik ikusten, ba? Hemen, plasta pirindoloa, eta ora gutan potola besterik ez diet ikusten, Tira, zaudete geldik, mesedez. Eta jakin ezazue, gaur bertan, Italiako enpresari garrantzitsu batek, deitu didala telefonoz, eta opera kantari baten bila dabil kontratu bat egin nahian. Baina txiribito, nola izango aizi kantaria? Tira, mutua aiz. Eta gainera, enpresari honek emakume bat nahi du, emakume kantari bat kontratatu nahi du. Bestela, ni neroni kontratatuko ninduen, honezkero. Aixak, txiri. Zer? Ba, hola, ondo begiratuta, txiribiton, peluka hori jantzita, eta kapa jantziko balu, hopelas, Montserrat Caballaren antzekoa izango guke, Bia, izen artistikoa eta dena, bururatu zaidak. Txiribitona, paparroti! Aizue, egundoko trikimailua asmatu diagu, bai noski! Arazo basago, Zer? baboli honek, estarria makadu da zaugak aspalditik. Hori ez da problema, mirri! Txiribitonek haua zabaldu eta plantak egingo ditu. Eta ni neu kantatuko dut, ispilu horren atzean izkotatuta. Kitxo? Bai, Bai. Zuek bilok ekinean, Eta nik zer egingo dut, ba? Puskerra bota? Txiribiton, izugarrizko ideia izan duk, ideia borobila. Ire triparen antzekoa, Paristik natorren artista bat naiz ni, sartaian ijotzen de... Tira, mirri! Agoixili, belarriak apurtuko dizkigu bestelata. fastidiarse! Badakit zelan egingo duan, mirri. Begira, ni ispiluaren atzean egongo naizen ez da deus ikusiko ez dudanez, ik seinale emango dira noiz hasteko. Mai gainean, kolpea joaz. Kantuen esteko, kolpe bat. Hori da. Bai. Eta isiltzeko? Isiltzeko, bi kolpe. Arroki. Ados, tira ba.
sempre No, un no. amabile leggiadro viso. Silenzio, ragazzo! Loca mia! Svuotala, signorino Cirri! Ni nahi signorino txirri, Ni signorino mirri naiz, Signorino txirri hortxe dago ispilu atzean. Baina burutik egin alago. Baina, ez daiz konturatzen, signore hori, Chiappucci signorea da, hori da italiar enpresaria. Eta nola esan da ezaken inspilu atzen dagoela saionik alde egin dudala mendikan. Oan lasai, Ni gobernatuko diat, Monsieur Chapucer hori, Eta badaitu Basake. azteko kolpe bat. Basake. Garbi. Azteko kolpe bat. Gelditzeko bi kolpe. Ole. Ospa. Michelangelo bendito! E tu, signorino Cirri hori inun aurkitzen? Ez duzu aurkitzen, Zuretzat asko sobeto, Aspargarri mortala baita. Ai, Michelangelo, hau da fundamentu eskaxa. Aizu, Txapuxero jauna, oraindik ere emaz mukumesko kantari baten bila esabiltza? Certo. Diba eder bat aurkitu behar dut. Nirekin Milanoko La Scala opera famatura eramateko. Aizu, txertorik ez du nik nahi, Txertorik eta indixorik ez. Baina nahi baduzu, bere ala aurkeztuko dizut, Euskal Herriko kantaririk ederrena, handiena eta batez ere potoloena. Zuekin guztioki, Txiribibine! La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre un amabile leggiadro viso. Ze, harrigarria ez da, Bravo, bravissimo, spettacolare, signorina Ciribibigni. Sentitzen dut Mister Espagetini, baina Txiribibinekin tratuak izateko kontu zibil beharko duzu, Aurrez, nirekin tratu beharko duzu, ni baina naiz bere managerra, ulertzen? Agurtu nahi nuen, besterik ez. Magnifica Madonna. Ea zer iruditzen zaizuen kontratua. Pizza Mastroianni. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre una... Oh, donna divina! Ciribibigni honek zerutik jaitsitako aingerua ematen du! Ai, haizue, makarro jau Txiribibinekin gustatzen hasita dago, Oi. Aizu, espagetino, atrebentzia espada, eta gure Txiribibine signorinak zenbat kobratuko luke Italian saio bakoitzeko? Molto. 1.000.000 euro kantatzen duen bakoitzean! 1.000.000 euro? Ai, ze pasada! La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero. La donna è mobile. Ma che cosa fai? Porca miseria! Estafa assoluta! Oh, esta es Macumea! Oh, esta es signorina Ciribibigni!
Bida, harto bero hau, ez da emakumea, ez, Mr. Txiribiton da. Eta ez daki kantatzen, motua da, hor konpon Jose Ramon. Finito! Mea culpa! Errua nirea da! Zuen tamainako txoriburuekin asteagatik! Etxu, eta ez gaituzu italiara edamango gobiok? Santa Maria Purísima! Ni, zuekin ez noa, ez da, andoaineko piazza nagusira ere! Pena, Txibiton, pizzari gabe geratu baituk eta espagitiri gabe. Definitibo! Emakumeak ez du, eta gizonezko kantari jator bat kontratatuko dut. Caruso edo Pavarotiren ondorengo zuzena. Baina nora radio zara zu, ministro! Io sono signorino Cirri, Chiappucci jauna. Cirri kantuaga bestigoitia, tenorea, zure esanetara. Forza Italia, alla bolognese, baina zu genio hutsa zara, zu artista maravilloso. Ba begira, Chiappucci jauna, nahi baduzu, zurekin joango naiz Italiara, Milanora, eta bertan ziur nago kontratu borobila sinatuko dugula. Contrato primoroso! Borobila! La donna è mobile, qual piuma al vento, muta l'accento e di pensiero, sempre una mobile, leggiadro riso, il pianto irriso e menzognero. La donna è mobile. Pena, Txibiton, hau konpota izan duke, konpota! Baina gure Italiara joango baituk. Horixe, I gladiadore, eta ni gondolero, guaxemak Italira! Askotan saltoz da korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltoz da korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Joan dakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltoz da korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ezagutuko dugu Napoleon. Askotan saltoz da korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean.
askotan saltoza korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Kontxo, gaizki hasi gatzuk, boteak, gaizki hasi gatzuk. Errua txiribitonera izan duke, penalti egin zidak. Jai daukazue zuek, ni bezalako izar galaktiko baten kontra. Ze itxura barregarria daukazuen, purrustada taldea. Ala Madrid, ala Madrid, ala Madrid. Aizu. Barkatu, baina gu ez gara purrustada taldea, Gu Euskal Herriko selekzioa gara! Jokalari finak eta zintzoak, Amargoleko aldearekin irabaztiko dizuet, eta ezkerreko hankarekin gainera. Txuleatu egingo naiz. Gezurra! Gezurra, impiusiblea! Hala ere, Bolio, guk irabaziko diagu. hala ere, hasi aurretik, hausnarketa bat egin nahi nuke. Hiru marraska artista bakarraren kontra. Ez alda injustua, Tira, nahikoa da, Kontxo, lagunez aldete geldik. Begira, jokalari errespetagarri galaktiko honek arrazoi puntu bat badu, Ez da bidezkoa 3 baten kontra jardutea. Beraz, gure arteko lehia banan jokatuko dugu. Hori. Hori, filosofo baten hitzak dira horiek. Zu izango zara nire lehenengo arerioa. Tori. Eta zuek biok bitartean, aurkian itxarongo duzue, nire taktikak ez ikusteko. Txiribiton, kontu honek usai txarra zaukak, Ale, aurkira! Guazen aurkira, guazen! Eta... Aizu, Romualdo, hor barruan ez dugu eser ikusten, Bai, pini betaurrekoak! Horrela! Ea, Braulio! Nork botako du lehenengo penaltia, Ze horrek botak ezazu, ni ate zain paregabea naizelako. Itxaron pixka batean. Txamponarekin zozketa egingo dugu. Hori. Gorri ala urdin. Urdina. Gorri pitilin gorri. Neu izango da izate zaina eta zu aurrelari traketxa. Japa! Bat! Bi! Eta 3! Oso ondo,
zugandik hurbilago dago, baina tira, ikus dezazun, nik kirolari aparta naizela, ne honek jasoko dut. Eta A la Madrid, a la Madrid, noble y bélico Madrid, caballero a la Madrid, a la Madrid, a triunfar en buen Madrid, defendiendo el sur, a la Madrid, a la Madrid, a la Madrid. kirolari bikaina ez, baina memelo galantada txirri. Urrengo bisigua prest, inpernuko trena irtetera doa. Ui, Jopilas, haupa Iruña! Nire adizkide, moñoño eta preziosoak! Wow! Aixue, zuekin, tuterako idizko golegilea, Mirritxin Urzai! Golegilea ez, baina merrazein jubilatua ematen duzu. Zurekin ez duzozketarik egingo. Ni izango naiz atezaina eta botazu penaltia alduzun moduan. Nondik sartuko diot? Nondik sartuko diot? Eskuadratik, kartaboitik edo hipotenusatik, Zer nahi duzu egitea? Ramona bat? Edo bizikletaren erregatea? Mugitu, lokartu egingo gara bestela kakalardoa. Urrutu izamar jarri behar dut baloia. Hala ze. Ale, Mirritxi, arratu gabe, Ea, eta jaso baloia. Pilas, tipo alferrontzi xamarra da, Aixue, nagi profesionala. A la Madrid, noble y bélico Madrid, caballero a la Madrid, a la Madrid, a triunfar en buen Madrid, defendiendo el sur, a la Madrid, a la Madrid, a la Madrid. Ni bai entrenatzaileani, eta ez Javier Agirre mexikarra. Eta orain, txiribitan potoloarentzat, sauna berezia prestatuko dut. Turo eta jore tripondia harrapatzen dudanean, akabo fandangoa. Iruñako erregin absolutua izango naiz. Eta San Ferminak debekatuko ditut. Eta txantreako jaiak ere bai. Bai. Txirri eta Mirri, oso saio patetikoa egin dute eta jende artean eseri dira. Zu bezalako fenomenoa animatzeko, bai. Hasi nahi duzunean, Ronaldinho! Zer? Jaurtik eta berezia egin behar duzula? Bostasuna. Seguru erridikulua egiten duela. Aizu tripontzia! Hori ez da oso gol akademikoa izan,
Kongoikoaren eskua. Maradonak eta zuk, gauza batean duzue bakarrik antza, biok gizena zaudetela. Potxolo. Ale, artista, jaso baloia, ea. Baloia jasotzeko esan dizut txotxoloa. Jaso orantxe bertan baloia, edo bestela liposukzioa egingo dizute, Ekarri baloia, bitz horietatik zein da ulertzen ez duzuna. Basur dezekena, neuke erakutsiko dizut, baloia irteera puntuan jarri behar da. Aparta egin dut motel, iregantik izan ezbalitz, galaktiko zikiñoz horrek, gainean kaka egingo liguke akaso. Egia, Txirito, gol galanta sartu dio zikiñoz horrie, gol! Euskal Herria kamar, intxortak 0! Iapa! Arrazoi! Txiriton, arrazoi. Oraindik ez diagun askante horrekin bukatu, Askasalak moztu behar zizkioago, Omentu oraindik. Baloia sartuko zioago, Mirri, ez. Gu pailazo, zintzoak eta txukuna gaiok, da? Bai? Bai, noski. Eta lehendabizi, pizti horri egin behar dioguna da, opor batzuk egingo dizu, oporretara bidaliko dugu, opari bat. Olako neskante bati opari egin, ni pentsa. Opari bat, bai. Urrutira opor batzuk ordainduko dizkiogu gugeo. Baina lehendabizi, garbi egin behar dugu. Garbi eta txukun utzi behar dugu. Ea, Txiriton. Primera, ea laguno, lehendabizi txukun utzi dezagun pizti hau. Ea, 1, 2 eta 3. Eta orain, garbi egina dagoenez, orain ondo enpaketatuko dugu, pakete on bat egingo dugu, primeran, eta orain lagunok, pizti arriskutsua eramango dugu. Gu, posta etxera eta pizti arriskutsua, Malaziara! Sayonara, kaku! Arrivederci, bye! Agur